Bueno, gaur etorri gara aurkeztera infiltrazio poliziaren aurkako eskuliburua. Eskuliburu hau jatorriz Madrileko kide batzuk idatzitakoa da. Eta ulertzen genuen, beraiekin egindako hausnarketa baten ondorioz, eskuliburu hau Euskal Herrian euskeraz egonez gero, askoz ere erabilgarriagoa izan zitekeela. Eta gu baita ikusten genuen beharrezkotasuna hau itzuli eta sozializatzeko. Helburua bada eskuliburu honen bitartez, mugimendu politiko ezberdinentzat erabilgarria izatea, pairatu ditzazketen infiltrazio polizial ezberdinen aurrean edo susmoen aurrean hauek baieztatu edo ezeztatu ahal izateko. Eta era berean, sozializatzeko baita ere, Espainiar Estatuaren partetik infiltrazio polizial hauen tendentzia egun badagoela, honek sortzen dituen kalteak bai antolakunde politikokiko zein militante politikokiko, eta baita ere Espainiar Estatuaren partetik aurrera ematen ari diren infiltrazio polizialen zuriketari aurre egin. Kaixo lagun, gure lana gustuko baduzu egin zaitez bazkide. Egingo ditugu aurkezpen, 11 aurkezpen egingo ditugu Euskal Herrian zehar, eta eskegiko dugu manuala webgunean deskargatu ahal izateko, eta hala ere egingo diren aurkezpenetan eskuragarri izango da manuala, eta aurrerantzean publikatuko ditugun toki fisikoetan baita ere.